Hau izan da beti, aintzinako gu gaztea ginenetik egindan gauzatxo bat. Orduan, gu beti izan da egun bat berezia, non irakasleak eta joaten ginen buelta bat ematera herri guztitik abesten ez da, eta eskaten gendun dirua, eta gaietak edo ematen zutena familia guztiek. Eta esaten du, ohitura hau beti izaten da, inauteriak baino lehen, eta garai hartan egia zen ez genekien, gauza zen atera, egin eta ondo pasau. Baina, azkenean egia da, bai dela apurtxo bat udaberriari itxartzeko, ezta? Ematen da Arrankudiagan soilik, gero badakigu, beste herrialde batzuetan ere ematen dela, baina gehien bat hemen Arrankudiagan egiten den ohitura bat da. Esaten da bera, kanpora martxorekin batera, zonaldeko ohitura bat dela. Hori txiki-txikitatik, hasieran egiten genuela plaza eta apurtxo bat gehiago, eta gero inkluso urteren batean uste dut ikasleak soilik joan ginela, ezin oso ondo atera, eta gero berriro irakasleak etorri ziren gurekin, nahiko pieza ginen garai hartan, así que, horrela, bai.